postmokapitalismoaren fenomenoaren inguruko eztabaidan, maiz sortzen da galdera bat, mugimendu hau ezkerrekoa, eskuinekoa ala zentrokoa al da? Galdera hori logikoa da, izan ere, Europako biztanleriaren zati handi bat oraindik ezkerraren eta eskuinaren dialektika horretan murgilduta bizi da, eta aukera politikoek gizartean eta ekonomian duten eragina funtsezkoa da testuinguru horretan. Edozein joera soziokultural ezkerrekoak, eskuinekoak edo zentrokoak sailkatzea saihestezina da hala ere. Horrek analisi zail baten aurrean jartzen gaitu, ezkerraren eta eskuinaren kontzeptuek azken hamarkadetan izandako aldaketen ondorioz. Gerra Hotzaren amaieratik, mugimendu tradizionalak desagertu egin ziren, eta gaur egungo terminologiak joera desberdinei erantzuten die. Esparru politiko batean bat eginda. Postmokapitalismoa indar eraldatzaile bat bezala ikusten da, gure gizartean aldaketa erradikalak bultzatzen dituena. Horrela, ezkerraren kontzeptu tradizionalarekin hurbiltzen bada, eskuinaren tradizioaren defentsatik urruntzen da baina, aldi berean, kriptonazien inspiraziozko mugimenduak, interes korporatiboen zerbitzura eta ondorio suntsitzaileak dituenak, eskuinaren eremuarekin lotu daitezke. Horrek postmokapitalismoaren ideologiak interes korporatiboen defentsa bezala ulertzea ekar dezake. Eskubide sozialak manipulatzeko tresna bezala, gaur egungo espektro politikoan, ezkerreko mugimenduak, horiek postmokapitalismoaren ondoriozko korronteak babesten dituztenak, sozialismoaren eta feminismoaren tradizioari lotutakoak dira. Postmofeminismoa, katastrofismo klimatikoa, mugimendu migratzaileak eta gutxiengoen eskubideen defentsa bezalako korronteek ezkerraren tradizionalismoarekin lotura handia dute. Horrela, ezkerra izan da historikoki korporazioen manipulatzaile gisa, gizarte eraldaketa sozialak hain zuzen ere, irabazi ekonomikoen interesetan oinarrituta, horrela, mendeko 90eko hamarkadatik aurrera, postmokapitalismoaren eraginpean, gizarte dinamika horiek, feminismoa, ingurumenaren defentsa, gutxiengoak, manipulazio eta kontrol sozialeko prozesu desegonkorren bidez gauzatzen hasi ziren. Mugimendu sozialek korporazioen estrategiaren parte bihurtu ziren. Hau ez da berritzailea. Isisle mendeko 20. eta 30. Hamarkadetako mugimendu faxistek eta naziek ere, korporazio handiek bultzatutakoak, eskuineko balio tradizionalekin eta langileen dialektikarekin jolastu zuten, aldi berean, sozialista izendatuz. Gaur egun ere, korporazioen interesek gizartean izugarrizko manipulazio soziala egiten dute, mugimendu sozialetan. Horrela, postmokapitalismoa ez da ezkerreko edo eskuineko mugimendu simple bat. Baizik eta korporazioen egitura soziokulturala eta munduko eliteen estrategia bat, gure gizartearen aldaketa erradikala eta manipulazioa lortzeko. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.